Sormen Bekaren bigarren edizio honetan aurkeztu diren musika proiektu oso desberdinen artean, oso desberdinak eta oso interesgarrien artean, Beka Euskal Herrian ere badugu zer esaterik musika urbanoaren inguruan Iratxe Aguilerari ematea erabaki du epaimahaia. Zuekin, Iratxe Aguilera! Arratsalde on ikusentzuleok eta ongi etorri Durangoko azokaren bigarren egun honetan. Ikusten duzuen moduan, jendetza batu da landako gune honetan eta gaur gauza asko, gaurko protagonistetako bat, gaurko irudiarekin hasi dugu saioa. Sormen Bekaren irabazlearen izena jakin baitugu, Iratxe Aguilera da bera, gasteiztarra eta musikaria, eta euskarazko musika sorkuntza berritzera datorrena. Laster izango dugu hemen gurekin elkarrizketa baten, baina gaurko saioa hasteko atzo arratsaldera egin behar dugu, izan ere atzo arratsaldean egin zen hemen Durakon irekiera hasiera ekitaldia, bertan izan ziren Durangoko udaletxeko arduradunak, Gerediagako ordezkariak eta baita Inigo Urkullu lehendakaria ere, aurrera. It's coming. That man's coming down the street. I don't know. What can I do? I'm traveling. I don't want to change your life so much. I want to keep it like this. I want to keep it deep inside of me. I'm gonna keep it deep inside my dreams. Unibertso propio eta berezi bada azoka. Molekula txikienetik masa handienera denon lotuneetan dago Durangoko azokaren gakoa. Azoka sormena da, ideiak, pentsamentuak, ametsak, emozioak. Azoka zabaldu eta erakusteko leihoa da. Etorri Durangora, gozatu euskal kulturaz, literaturaz eta musikaz. Topatu jendearekin eta egin herri. Eta itzuleran, eraman kultura etxera. Zure egun orokora, euskal herriko zure bazterrera. Gaur denok dugu argi kultura dela gure herriaren oinarria eta gure herria janzten duena. Gaur ere badakigu kulturak beharrezkoa duela ikusgarritasuna, sortzaileek beharrezko dituztela erakusleihoak. Zorionak, plaza hau eraikitzen lagundu duzuen guztioi. Eragion gogor aurreko lanko litorri, kastainak erreaki, txipli txaplaku, gabon gaua ziki garo, daigu. Idazle askok eta askok eman dute gaur eguna landako gune honetako euren erakusleihoetan, liburuak sinatzen izen handiko autoreak jarraian erakutsiko dizuegun bideoan batu ditugunak. Da alde askotara oso novela personala. Esan nahi dut honekin, dala generoko novelen kontrakoa. Generoko novelak sartzen dituzu eta daude alako personai estereotipatu batzuk, detektibea, krimen bat, hiltzaile bat,
Bueno, hori da niretzako bizkat estereotipoak eta hola. Ordu nik egin dut hau ahalik eta gehiena estereotipoetatik igez. Nik uste dut horra saltzean gauza gehiena oso lotuta ondiala nire bizitzarekin. Eraldatu egiten ditut, horko drama guztiak, etzaizkit niri gertatu, baina oso inguruan izan ditut edo. Ordu novela personala da, nik uste oso nerea dala, benetan, uste dut. Liburuari jarri dio titulua eta guzti, izango da zaldiaren begira da. Zaldiaren ezaugarri bada ikusten dula bai aurrian dagoena, bai alboetan dagoena, ia baita atzean daukana ere, ia zetute 320 gradu ikusteula. Bueno, ni nahi nuke baita ere pixka bat nire begira da zabaldu, eta horretik zaldiaren begira da jarri dio. Antonta besteen eskuak eta begiak, suizidatu diren langile altxatuak, Mediterraneoan urperatuak errekuperatu ezinak. Maitasuna sentitzen dut, haien maitasuna sentitzen dut, eta oso garrantzitsua da hori. Osea, ez da historio bat kontatzea, zen neska bat, eta joan zen, eta etorri zen zertarako, zergatik. Eta, badau, asmoa badut, eta hori kontatu behar dut. Eta batzutan eskatzen dut irakurlei, zer nahi duzue, zer gustatzen zaiote, eta erantzuten dute, adibidez, azkena bazen, hori, Sorgiak eta inkizidoriak nahi duzue, bale, idatziko dut. Durangoko azoka da zerbait zoragarria niretzako. Urtero, 4 egun bete, 5 egun bete, egiten dut euskaraz, hitz egiten dut euskaraz, lagunekin, irakurleekin, umeekin, handiekin, eta sentitzen dut, eta entzuten dut, nola hitz egiten duten, eta hainbeste liburuak ez nireak, danak, liburuak eta diskak, eta antzerkia eta da zoragarria euskal kultura Durangon dago. Ni Irungo Harrera Sarean laguntzen hasi nintzen, eta han ezagutu nuen Ibrahima. Eta ari nintzen etorkinei elkarrizketak egiten pixkat beren asilo eskaeran laguntzeko, eta guk ere historiak ezagutzeko. Eta Ibrahima ezagutu nuen, eta arek eman zidan elkarrizketa, eta hartu nintzen kontatzeko modu oso berezia zuela, historia ere gogorra, baina berezia. Eta orduan ikusi nion bazuela liburu baterako edo historio baterako gaia, eta berak eman zidan bidea, eta nik bere bideari segitu diot, eta saiatu naiz berak hitz egiten duen bezala, ahalik eta fidelen izaten bere estilora idazten. Ez dakite, zeure liburuan azaleratzen den, adibidez, Oñati moduko harrera gune batean min honekin atosten pertsonei ematen zaien tratua harrera. Egia esan nik bere historia erabaki nuen bera sortu zenetik abiatzen da liburua, eta bukatzen da Mediterraneoan, beraz. Europako zatia ez da azaltzen espaldin bada, berak bere elkarrizketetako oihartzun batzuk nik kokatzen ditut liburuan, hemendik eginak eta hemengo gogoetak, baina Oñati konkretuki ez da azaltzen, baina bai Arrasateko ospitalean egin zioten ebakuntza bat, eta orduan nolazpait hor presente dago hemengoa ere, naiz eta liburua hasi eta buka esan dezagun narrazioa Afrikan egiten den. Musika erdigunean berbaz eta irudiz jantzitako liburu batez berba egin behar dizuegu jarraian, izan ere Berri Txarrak taldearen agur bira dokumentatu dute argazkien bitartez Ibai Arrietak eta Eider Iturriagak. Haien argazkiei Arkaitz Kanok hitza ipini die eta emaitza berba eta irudia izeneko liburua. Gaur protagonistak ahotsenea solasaldietan izan dira. Gozamena izan da, baina era berean halako responsabilidade respeto zera bat, hau otsaila edo otsaila martxoa inguruan hasi ginenean, Berri Txarrak bezalako musika talde, fenomeno kulturala baden talde baten
agurra dokumentatzeak olako bertigo txiki bat sortzen zuen, baina era berean ilusioa, aukera zoragarria, beste alde batetik begiratuta, amets bat edo nik aspaldi neukan era honetako proiektu baten, ez nuen ikusten berri txarrak izan behartzen edo ez, baina era honetako proiektu batean murgiltzeko gogoa edo banebilen gauza batzuk mugitzen, eta halako batean proposamen hau edo aukera sortzearekin batera ikusiten duzu egin daitekela, egingo dela, orduan jartzen duzu dana ideia hori aurrera eramaten. Ni elikatu naiz bi adarretatik nolabait, batetik argazkietatik eta bestetik taldekideekin izandako elkarrizketetatik eta kontzertuetan ikusi eta bizi izan ditudan gauzetatik, ez? Garbi neukan kontzertua gauza bat dela, behar bada alderdi publikoenak, komunikabetan gehien agertzen dena, espektakularrena, piroteknikoena, baina badago zerbait aldageletan gertatzen dena, errepidetan gertatzen dena, bidean gertatzen dena, eta berez denbora gehien okupatzen duena. Eta horri ere erreparatu diot, nola erreparatu diodan alaber letrei, ez da? Gorkaren hitzek duten indarrari eta duten karisma berezi horri. Hitz laburretan esan da, nahiko emozionala da. Gustatzen zait, argazkietan erretratatzen dudanaren nolabait barne mundu hori agertzea. Batzutan lortzen da, beste batzutan ez, baina inertziaz edo nik uste orokorrean horren bila noala. Izan musika argazkilaritza, izan beste alorretako dokumentazio lanetan, baina da hori sortzea irudiko protagonistaren barne munduan. Izan hiru taldekidena, kriukoarena, lan hontan saiatu gara hori bilatzen, alaitasun edo fatxada eder hortatik aparte bakardadeko, Gorkak esan du bezala ez, bakardadeko momentu horiek biran askotan gertatzen diren, etxetik urruntzaude, lagunengatik urruntzaude, talde txiki batekin zaude ordu asko konbibitzen, orduan, gauza oso nagoa daude, agertzen diren bezala, baina beste barrura begirako bidaia bat ere badago, eta hori da gure apustua, hori izan da gure apustua. Euskarazko sorkuntza txoko guztietara iristen da eta baita bideo-jokoetara ere, eta horren adibide gaur goizean Kabian egin duten Euskal Gamerren aurkezpena. Bertan, hainbat euskarazko bideo-joko aurkeztu dituzte. Urtzi, aurtengoan be euskarazko bideojokoetan jokatzeko aukeria badau, eskaintza politia ekarri duzue? Bai, urte guztian zehar euskaraz ditugune jokoak ekarri ditugu, eta goizaldea aurkezpen batzuk egingo ditu, pixkat erakusteko nolako jokoa diran, eta gero ja arratzaldean libre utziko du jolasteko. Bada sortzailerik bada Euskal Herrian? Zoritxarrez gutxi, goendi batzu badaude, baina gutxi daude egia esateko. Eta ia pixkanaka lortzen dugune hori ere aurrera ematea. Ekarri duzuen jokuen artean, zerrek eragin daue arreta gehien edo arrakasta? Nik uste dut hemen atzen daukagun hau, bomba desaktibatzekoa, daukagula manual bate itzuli duguna euskera hautsean, eta orduan batek besteai lagunduta, kooperazio moduan edo bomba desaktibatzeko zain badu. Eta gainera, dauka sistema bat, VR edo betaurreko zeak, realitate virtuala emateko. Ondo, eta jokatzen dabil, hemen laguna, errealitate virtuala edo betaurreko hoiekin, ze moduz moldatzen zara? Moldatzen geha, ez da erraza jolasa, komplikatua da, komunikazioa euki behar da, instrukzioa dauzkan pertsonakin, eta gero azkar ibili bertzea, bezala bomba alertzen zaizu eta partia galtzen duzu. Lehen ere aurreratu dizuegu, aurtengo sormen bekaren irabazlea Iratxe Agilera dela, bera Gasteiztarra da, musikaria, eta hemen ondoan daukagu, Iratxe, zorionak. Apa, gaixo, mila esker. Musikaria, eta gaur goizean horrek italdian, abestu behar izan duzu, nolako izan da?
Bueno, oso urdurin etorren, eta ora llegatzean eta ipintzean jakendu zaizkit nerbio guztiak, eta oso ondo pasa dut egia zen. Osea, egun bikaina izan da niretzat. Bueno, zela hartu dozue, dozue pluralean esan dut, zezu iratxe, beste kide batekin ari zara, ez da, proiektu honetan? Proiektu hau sortu dugu Txik Juarez eta biok, eta urte bat daramagu honetan lan egiten, eta bueno, guretzako hau da aukera bikaina gure proiektu ateratzeko eta gure ametsa lortzeko. Espero zenuten? Ez genuen espero. Osea, guk aurkeztu ginen bekara, en plan de, bueno, por si suena la flauta. Eta jo, hau jakitean guretzat eske izan da, Konta idazu, zer da aurkeztu duzuen hori, eta hemendik eta datorren urtera bitartean, ez da, badaukazue urte beteko tartea, hori da. Proposamen hori garatzeko eta lantzeko, baina, bueno, guazen pausuz, zer da ona Sormen Beka honetara aurkeztu zenutena? Guk aurkeztu genuen proiektu bat, zeinetan genero urbanoa, musikako genero urbanoa, eta euskera lotzen dugun. Osea, azkenean, hasi ginenean proiektua lantzen, konturatu ginen Euskal Herrian ez dagoela musika askorik genero urbanoarena, eta honen apustu egin dugu. Genero urbanoa esaten dozunean, zehazki zertaz gabiz? Genero urbanoa da reggaetoia, trapa, dancehall, rap, osea da genero hau martxa. Dantzan jarri gura dituzuzuk ikusliak, beraz. Dugu perrea Euskadi osoan. Eta zuk esan duzuna, ez da, igual da eremu bat, zeinetan euskara, oraindik... Oraindik ez da llegotu. Osea, orain azten ari da, nire ustez, badaude talde batzuk hor dabilela. Bai, badaude. Bai. Eta pare bat kantu esan duzu, ez da, aurkeztu zen dituztela Sormen Beka honetarako? Hori da. Eta orain zer? Orain... esan dudan bezala, daramagu urte bat esploratzen, abestiak egiten baina orain beka daukagula nahi dugu diske bat egitea, honi buelta bat ematea eta hori, abesti gehiago sortzea, zer moduz. Beraz, jarri beharko zarete sortzen lehenengo? Hori da, orain sortu behar dugu, ideia bat egin, eta ikusiko duzu, hau sorpresa da. Eta baditu zen undinorakoak, abia puntu bat behintzat? Nola? Abia puntu bat zer izango etedan, edo zer nahi duzuen lortu, edo pixkat badaukazue ideia bat? Azteko, urrengo urtean joko dugu hemen Durangoko azokan, eta badugu intentzioa udan kontzertuak emateko. Kontzertuak egiteko? Hori da. Ze zuzenekoetan ere, hasi beharko zarete, ez da? Pixkat, esploratzen, edo... Bai, hori da. Pixka bat, ezke... Hau, harrapatu zaigu, bapatean. Orduan, egin behar dugu bileratxo bat, eta guztiari buelta bat eman, eta ikusiko dugu, baina gogo pilarekin gaude, eta, aukera hau guztiz aprobetsatuko dugu. Generoa badakigu zein izango dan, euskaraz izango dela ere bai? Gairen baten bueltan arituko zarete, ero? Bueno, dauzkaguna beste guztiak feministak izango dira, batzuetan ageriagoa egongo da besteetan baina beti izango da oinarria, eta nahi dugu ere jendea oso eroso sentitzea geure letrekin eta geure musikarekin, eta batez ere oso ondo pasatzea. Diskoa lehen aitatu duzu, ez dakitena da, buruan daukazuen hori disko formatuan etorriko dan, ero oraindik ez dakizuen, ze euskarritan argitaratuko dan. Bai. Oraindik ez dugu erabaki, baina egia da, orain disko formatua berez dagoena, pixkat atzean geratzen ari dela, ze orain mobilekin eta aktualizatu behar dugu, eta pentsatu behar dugu nola egin. Zure musika ibilbidea, gaztia zara, 23 urte dituzu, ez da iratxe? Eta, ez dakiz ibilbide daukazun orain arte musikaren alorrean, konti edezu? Ni txikitatik egon naiz abes batzedan, abesten, eta txikitatik ikasi nuen gitarra jotzen. Eta, batxillergoan edo hasi nintzen bertsioak egiten, nire kontura, eta bertsioak egin ondenen, izan zela pasaren urtean, elkarretu nintzen Txik Juarezekin, eta hasi ginen honekin. Zer ematen dizu zuri musikak? Musikara nire bizitza, egun guztietan dago nirekin, sentitzen dut, dantzatzen dut, ez dakit, niretzat da garrantzitsuena. Entzun ere asko egiten duzu beraz. Hori da, entzun bai. Zeintzu dira zure, iturriak edo gustoko abeslariak, erreferenteak, hori da? Ni pila gustatzen zait Bad Bunny, eta ere hemengoa dena Ixo Ando Sound, eta gero erreferenteak,
Becky G, Ivy Queen, Ati Natasha, osea, mundu honetako guztiak. Bai. Konposatzen ari zarenean, konposatzen ere, oin bi behintzat sortu dituzue, baina mundu hori ere esan genezake zuretzat berria dala, ez? Zein, bertsioak eta egin dituzu, baina igual utxetik sortzea desberdina da, ere? Igual orain ja urte bat daramalako honekin, baina niretzat honetan sartzea ikustean nola den, grabatzeko prozesua, ekoiztekoa eta guztia, izan da, bombazo bat eta asko ikasi dut. Pila bat gustatu izan zait. Publikoaren gamentsatzen duzu sortzerak orduan edo zuk zuria ataratzen duzu? Nik uste dut hori orekatua egon behar dela. Osea, sortu behar duzu gustoko duzuna, baina ere pentsatu behar duzu entzuko dutenengan, azken finak haiek ere gozatu behar dute horrekin. Iratxe, mila esker ez dakiz zerbait gehitu gura zenuken, seguru asko datorren urtean hemen elkartuko gara, ez dakit disko eran datorren zerbaitekin, edo beste formatu baten, baina zerbait bai, hori seguru. Bai. Eta urte polita daukazu aurretik, ez da lan askokoa. Gogo askorekin gaude, eta asko gara, hilabete honetan bertean, azteki, zer moduz doan. Zorionak, Iratxe, eta beste baten arte. Bai. Oso ondo. Eta irudieneara egin behar dugu, irudienean gaur Kartzela webseria aurkeztu dutelako, guztira 7koa den basorta baten 4 kapitulu eskaini dituzte bertan, eta aurkezpenean izan gara. Guematik bagoiaz urte batzuk teorizatzen arnasgunen inguruan. Uste dugu arnasgunen garrantzia azpimarratzea beharrezko dela bai arnasgunetako biztanleentzako, bai eta Euskal Herriko hizkuntz komunitate guztiantzako bai, eta kanpaina hau hortara etorri da, bi fase ezberdin eduki ditu, lehenengo ontxe bukatzen gabiz, eta lehenengo helburu izango litzake arnasgunetako euskaldunak ahalduntzea eta azpimarratzea ze importantzia dauken hizkuntz komunitate osoantzako. Hori batetik, eta bigarren fase honekin, Kartzela webserie honen bitartez, asmo izango litzake Euskal Herriko hizkuntz komunitate osoai dei egitea, eta hori kontziente izatea arnasguneek eure dauken garrantzia. Naturan aipatzen dugun bezala Amazonaz biriki badala zehantzako, munduantzako, halako arnasguneak euskerantzako birika badela. Hasi ginen arnasgunetako herritarrak, arnasgune askotako herritarrak, beraien aniztasunean elkartzen diren eremu naturalen bila, eta Durango azoka buratu zaigun, beste batzuk ere bai, eta halako batean txapelketa nagusia etorri zaigun gogora. Eta bertatik tiraka, txapelketa nagusian arnasgune ezberdinetako pertsona batzuk harrapatuta gelditzen zirela pentsatu benuen, eta horra gontzitekela historio bat, eta gero ari hoiei tiraka eta pixka bat kanpainak landu zituen eduki batzuk kontuan hartuz, osatu dugu historio bat, misteriozkoa, bertan harrapatuta zergatik dauden eta nola aterako diren galderei erantzungo diena kapituluz kapitulo, eta hori da Kartzela. Jarraian bizitariei kontsumitzaileei tokia egin behar diegu, izan ere eurak dira azokako protagonistetako bat, eta gaur ere bete egin dituzte landako gunea eta inguruak. Baina zertara etorri dira bizitariak, zein da euren plana? Jarraian batu dugun bideoan erakutsiko dizuegu. Etorri gara begiratzen liburuak tolan, eta erosi dugu baten bat, eta ez dakit, orain musikan. Zut, txoin hemen dekot. Hau. Miren agur mea bena. Lehenengo joan gara artesania ikusten, eta gero sausera hartu, eta arrazalean lehenengo orduetan onatortzeko jenti gitxi hau dagoela, eta baina gaur dana dago petata, Baina ondo. Horixe da, eta liburu batzuk erosi, edo musikapur bat, edo... baina ondo. Zedia erosi. Baina esan zein. Entonces Sarmientoko zedia. Liburu bat bilatu dut eta orain nire senarraren bila nabil. Hemen dago galduta eta hori da nire plana. Senarra aurkitu eta gero zerbait egiteko. Pentsatuta dut bi liburu erosi, gero lagunekin egon, eta arretxo bat hartu alde zaharrean. Liburu pila bat erosi ditugu,
Minan, Arzaiuzena, zer gehiago erosi dugu? Jon Barberenaren Berritzarren liburua ere. Berritzarraken argazki liburua. Liburua. Gero, Jon Bergerren poesia liburua, zein gehiago hartu du? Zientzia lantzeko liburua. Komiki bat, ikasel kartua. Matematika dena. Nik Edu Zelaietaren azkeneko liburuare bai, tituluak ez ditut burutan. Inaute Elorrietaren dizka ere, berria, bai. Pixka bat ikusi zer da hon, da liburuak erosi, bai. Eta hitzain lagunakin hemen topatzen zeana, eta giro hona da. Zera, liburuak ikusera eta gero artisauak ere ikusera. Egitaragoa ikusi, zer dagoen, eta gustoko dauden ekitaldietara joan, baina adibidez Afrika ikustera joango gara, eta bitartan dauden nobedadeak ikusi, eta batez ere lagun arte giro, ondo pasa. Omiekin etorri gara, eta ibiliga diska batzuk begiratzen, eta gero bakoitzak ipuin bat hautatu du, esan dezatela, berze ipuin hautatu duten. Goizen etorri gara bulto bat eman deu, eta pixka diskok eta liburuak ikusi, eta zure gustatzen bat zaigu, euskal kulturai beti apoiatzeko aukera hona da, así que hoxe. Urten argitaratzen diren diskak eta liburuak ikusi, eta gozatu giroaz. Gauzak erostera. Diskak, liburuak. Egongo gara guazeneko diskak erosten eta nik Nurreko liburu bat hartuko dut. Ni batez etorri naiz, gazte Zulon Kikarakada proiektu hau ezautzen nun, eta hori erostea, eta gero liburu batzuk gurasuntzat, eta hoxe, gurasuntzat, eta gero osagantzako beste disko batzuk, eta ber zer da hon, da ze gustatzaten, da horren arabera, erosiko ditut gauzak. Hainbat literatur sortzaile erakutsi dizkizuegu lehen, bertan erakusleihoetan sinatzen, eta orain beste batzuen txanda da, aurrera. Beste gauza esan nahi dizkizut denbora gutxian, azkeneko urtetan niretzat gorde ditudana. Gaztei asko gustatzen zaie martzianoen historia hori, ze hasten da Euskaldun bat Marte liburuarekin, gero etorri zen bigarren liburu bat Martetarra Zarautzen, eta hirugarren hau dator 50. urte hurrena ospatzera. Zenik idatzi nun Euskaldun bat Marten duela 50 urte, 1979an. Amerikanoak ilargira joan ziren urtean, 24 urte neuzka, oso gaztetxoa, eta idatzi nun hori. Orduan etorri da trilogia osatzera, etorri da 50. urte hurrenarekin. Nire buruan momentu zitxita da, jarraitu liteke, eta pentsatu ezkeo saga bat egitea, egin liteke, martzianoen historiakin, ze gainea datorroain, 2030erako musk edo ez dakit zein hor tipo aberaz bat ari da, prestatzen abeak eta badirudi marterako bidaia preparatibotan nahi diela. Da egin liteke. Baina nire buruan bukatutzat ematen dut, eta nik uste honekin osatu dudala Martetarren trilogia. Eskutik helduta sortuko dugu unibertso bat, heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia. Ondarrak eleberri bada, eleberri honetan protagonista nagusia da Gaztizko gazte bat, 80. hamarkadaren ondarrean etan sartu eta novelako zati gehiena pasatuko du espetxe batetik bestera, eta hor espetxean dagoela, hasten da bere familiaren gaineko istorioak eraikitzen, kontua galdetzen eta pixka bat horiek biltzen, eta 3 belaunaldi dira. Abiapuntua pixka bat etxekoa dut, gure amatxi usuekoa da, liburuko amatxi bezala, eta memoria galtzen hasi zen bera, eta orduan ni hasi nintzaion igual galderak egiten kontuak ateratzen, eta pixka bat apunte horietatik pentsatu nuen, guazen biltzera kontakizun interesgarri batean edo, nik autofikzioa ez nuen egin nahi, eta orduan sortu nuen beste pertsona bat, gauza horiek biltzen. Eskema zaharrak da demokrazia, autonomismoaren titia,
azken 10 urtetan ikusten dut ikerketaren arabera eta biogenetikaren arabera edo biogenetikaren bidez aldaketa asko historia interpretatzerakoan egon direla, eta hori nahi nuen idatzi, hortaz nahi nuen idatzi ez, eta bereziki gaur egun ezagutzen dugun historia eguneko 5tekoa dalako, azken 2000 urtekoa, baina aldez aurretik ere gizakiak, beraz Sapiens eta Euskaldunok ere, beste historia mota bat izan dugulako. Azken finean gizakiak Afrikatik gatoz, 60.000 urte pasa dira Afrikatik irten ginenetik, eta orduan, ia gure artean dauden ezberdintasunak ez dira hain ezberdinak. Esate baterako, gaur egun Kongon ezkerraldean bizi diren tximuak, txinpantzeak, gu baino ezberdintasun gehiago dituztela eskubialdean bizi direnekin. Beraz, naiz eta Hawaien, naiz eta Amazonian, naiz eta Altiplanoan bizi, baina beste gizakiak, Euskaldunok horren antza eta antzeko ohiturak baditugula. Jolaserako gunea ere bada Durango eta gaur Aitor Agirianok sortzaileengana egin du. Galdera, katea egin dute guztien artean. Sortzaileekin arituko gara gaurkoan jolasean. Galdera katean jolasa egingo dugu guk. Lehenengo galdera luzatuko diogu sortzaile bati, berak erantzun, eta beste galdera bat luzatuko du, beste sortzaile batek erantzun dezan. Hemen lehenengo galdera. Inoiz bota alduzu parrandarik Durangoko azokan? Bai, egia esan da bai. Batzuetan ateratzen zara hemendik burua topera eta bikaina edo 3 hartu behar dira. Nire galdera, ze musika estiloa falta da Durangoko azokan? Kaixo guztioi, nik uste dut txiribota falta dela hemen, azokan barnean, egoteko musika estilo bezala. Eta nik galdera bat daukat, zenbat estan daude Durangoko azokan? 276. Ados. Gure galdera zen izango da? Norena da biharra otxenean egongo den lehenengo kontzertua. Ez dakit, nik hitzaldiak zein izango diren badakit, baina kontzertuen berri ez badakit gaur gauean Zetak taldea Plateruenan izango dela. Gaur arte bakarrik iristen zait irudimena. Ea erantzuten didazun bersotan. Uste dut, hobeto izango dela, zure tinpanok eskertuko dute nik bertsotan erantzuten ez dut. Beraz, nire galdera da, hurrengo sortzailearentzat, zein da sortzeko ordurik egokiena? Oso goizean oso goiz ez dan beste edozein ordu. Eta nire galdera da, zein dan zure kolore gustokoena? Ez dakit zein dan gustokoena, baina gehien jantzi dutena, eta bizitzan gehien erabili dutena da, urdina edo azula guk etxean esaten dugulez. Dantza, musika, antzerkia, abar luze bat zein duzu gustokoen? Guztien artean nik egia esan musikarekin daukat harreman oso estu bat. Bai etxean musika entzuteko, baina bereziki zuzeneko kontzertuak ikusteko. Berdin zait gainera ezaguna den taldea edo ez ezaguna den, gustatzen zait zuzenekoetara joatea. Beraz musikarekin daukat harreman estu hori. Euskal Herrian jarraitzaile gehien mugitzen dituen taldeetariko bat bilakatu da Entol Sarmiento. Euren azken lana aurkezten ari dira haiek Durangon eta atzo gauean kontzertu egin zuten Plateruenan. Hango irudi batzuk jaso ditugu ondorengo bideoan. Ekaitzaren hasiera somatzen zen jaderria, aldaketaren mamua bazetorrela. Igualdetik helduta sartu ziren lurraldera, etxetan bilatu zalkatea zena. Beraren gana jozuten saiatu zitzak lapurtzen, lege banda bakarraren historiana. Eseria eta erantzun gure galdera.
ezkero aurrez aurre ikustean behar bezala gurtuko ez gaituztenak beraren ganako ziren saiatu zitzak lapurtzen bide bakararen sei eta erantzun gure galdera isiltasunaren indarran inguruko ahotsen artean isiltasunaren indarra azken taupadak entzutea aukeratu egin zuen ez zuen salatu ezer hortik ezen zerrendarik atera orain beraiek ez daude gu geratu gara hemen musikarekin memoria egitera isiltasunaren indarra inguruko isiltasunaren indarra azken taupadak entzutea isiltasunaren indarra inguruko ahotsen artean isiltasunaren indarra azken taupadak entzutea Onaino gaurko kontatzeko genituenak, bihar ere hemen izango gara, azokaren 3. egunean, gertatzen den guztiaren berri zuei emateko, eta bukatzeko gaurko egunak eman dituen irudi politenekin osatutako bideoa eskainiko dizuegu. Bihar arte, eskerrik asko gurekin bat egin duzuelako, ondo izan. Nere ondoan zaudenean gorduak azkarrago pasatzen dira zaidazu nola ikasten den denbora gelditzen tagunak iluntzen batez ere inork ikusi ez dezan gure begiek diotena sekretua